Egunon, ongi etorri, eskarrik asko, etorri zaretelako, gure deiari berriz ere erantzun bikaina eman diozuelako. Eskerrik asko bereziki gaur hizlari izango ditugun lagunei, bai nazioartetik etorritakoak, eta baita bertan gure lankide direnak proiektu honetan. Etorkizunarek ez ekimenaren barruan, enkargatu ziguten ikusentzunezko, euskerazko ikusentzunezkoen kuota sormena lantzea sustatzeko helburua, horretan aritu gara urtebete tapiku honetan. Eta ja, amaierara iristen ari gara. Gaurko saioan oraindik jasoko ditugu zenbait esperientzia nazioartekoak, erakutsiko ditugu baita ere dagoeneko laborategiak eman dituen emaitza erreal batzuk. Kasu batzutan, telebista publikoen ikuspegiak jasoko ditugu, gazteentzako estrategiak, hori nazioartetik, eta berriz, emaitza zehatzetan, ba, atzo bertan aurkeztu denekoa zen Transmedia, edo Next Station, unibertsitateak egindako ikerketa bat, aurkeztuko ditugu emaitza errealak ari garenak. Baina, emaitza errealena da, laborategi hau ez dala bukatzen. Laborategi honek jarrepena izango duela. Laborategi honek, datorren urtetik aurrera, Tabakaleran izango du tokia, eta laborategiak indun funtzio hori, ikusi dugulako hain zuzen ere, funtzio hori beharrezkoa zela, eta funtzio horrek ekarri ditula ondorioak, naiz eta fase esperimentalean egon, ba, laborategi hau egon kortingo da Tabakaleran, datorren urtetik aurrera zerbitzu hau eta zerbitzu honen garapen bat han egongo da. Kontua da, zerbitzu horrek zentzua izango duela, baldin eta sektoreak berak bere burua protagonista ikusten balimadu laborategiarena. Laborategia ez da zerbitzu bat, ez dakit nork antolatuko diguna, bezik eta gure artean funtzionatu behar dugu lankidetzan. Hemen aurrera ingo dugu, ikusi dugu garbi, ikusentzunezkoen sektorean indarra hartu dezakegu elkarrekin jokatu eta oso txikia gara bakarka ibiltzeko. Eta arduan, gonbitea, gaurko saio honek ere neurri baten, hortarako izan nahi du gonbitea, ba, elkarrekin egin dezagun lan, gure arteko sareak lotu dizagun, gure artekoak eta nazioarteko lagunekin, hain zuten ere, antizipazioa, lankidetza, azeleragailuak eta tresnak erabilita, ber, kapaz garen, euskerazko edukiei lehiakortasun handiago emateko eta beraz presentzia eta kuota handiago emateko. Urrengo saioa, azkena izango da fase esperimental honena, urrengo saioa lehen aurreko baten iragarri genuen azaroan 16an izango zela, seguruenik atzeratu ingo da egun batzuk, abisatuko duzu garaiz, nahi dugulako ekitaldia bera ambiziotsua izatea eta Tabakaleran bertan aurkeztu nahi genduke, gero ia lotura nahi genduke gure fase honekin eta berriarekin. Baina abisatuko duzugu, gaur esan dako eduki horiek ezagutzeko aukera izango dugu, eta nik iaitza emango diot Amaia Pavoni, eskerrak eman dizkiet Amaiari eta bere taldeari lan bikainien duterako aurko saio mardulau prestatzen.